Egun guztioi, udalaren eraketa eta alkatearen izendapenerako hasiera emango zaio, hauteskunde legearen 185. artikulua irakurriz. Horretarako, adi mahaia eratuko da honako kide hauekin. Ekitaldian agertutako hautetsi zaharrena eta gazteena. Mahaiko idazkari bezala, udal batzar idazkariak berak jardungo du. Zinegotzi adinekoena, Xabier Zuzenbarrena, eta gazteena, Xabier Bilbamendi. Mikel Pagola Tolosa. Bigarrena, Andoni Urrizkondo Aramburu. Hirugarrena, Hermenegildo González Morán. Laugarrena, Maribel Vaquero Montero. Bosgarrena, Isiar Mantielena Lizarrazo. Seigarrena, Consuelo Frutos González. Zazpigarrena, David Rosco Jorge. Zortzigarrena, Xavier Bilbamendi Garmendia. Bederatzigarrena, Koldo Aramendi Goikoetxea. Hamargarrena, José Guidado Lobo. Hamaikagarrena, Sabesa Zeinbarrena Beriztai. Hamabigarrena, Miren Margerena Pampei. Azkena, Ángel Zarzamendi Tolosa. Nire egiten duzue eroizonaten indarrean dagoen ordenamendu juridikoa beteko dituela? Bai, sistematen dut. Andoni Urrizkondo Aramburu. Nire egiten duzue eroizonaten indarrean dagoen ordenamendu juridikoa beteko dituela? Bai, zindari, legeak horrela gaztetan. Hermenegildo González Morán. ¿Juráis o prometéis cumplir en el ordenamiento jurídico vigente? Sí, juro. Alkate hautatzeari buruzko prozeduraren inguruan. Zerrenda buru diren zinegotzi guztiek izan daitezke izan gai. Haietakoren batek zinegotzien boto gehiengo absolutua lortzen badu, hautetsi izendatuko da. Inork ez badu gehiengo absolutua lortzen, alkate izendatuko da udalerrian herritarren botuen kopuru handiena lortu duen zerrendako buruaren zinegotzia. Berdinketa gertatu gero, zozketa eginez ebatziko da. Puntu honetan ezan, zerrenda buru diren zinegotzi guztiak izan daitezkela hautagai, baina erabakizaketela hautagai ez izatea. Horregaitik, bozketazki horretik, adineko mahaiko presidenteak hautagai izan daitezke zerrenda buru bakoitzari galdetuko dio, ea bere hautagai izan mantentzen duen, edo horren intzia egiten duen bozketazki horretik. Mikel Pagola Tolosa. Mantentzen aldezu dut, Bai, mantentzen dut. Hermenegildo González Morán. Andoni Urrizkondo Aramburu. Nik uko egiten diot, gure alkaitza bentzai. Hermenegildo González Morán. Mantenemos la candidatura anterior. Vale. Ikusita Andoni Urrizkondo, alkate izateari egin diola, esan zinegotzikargoa mantentzen dela, eta beraz bozketa izango da, bi zerrenda buruen artean. Hermenegildo González
Moran, edo Mikel Pagola Tolosa. Bozketa sistema nominatibo izango da, bakoitzari deituko diogu, eta berak akate gai bat oskatu beharko du, edo txuri. Mikel Pagola. Andoni Urriztonda Aramburu. Orduan Zuria. Hermenegildo González Morán. González Morán. Maribel Barquero Montero. Mikel Pagola. Itziar Marquerena Lizarrazu. Zuria. Consuelo Frutos González. Hermenegildo González Moran. David Rosco Jorge. Me votó a Mikel Pagola. Xavier Yurramendi Garmendia. Zuria. Koldo Aramendi Goicoechea. Voto a Mikel Pagola. José Guirao Novo. Hermenegildo González Morán. Cabeza Semarana Aguizpen, Zuriña. Miren Marquerera Barkaitegi. Mikel Pagola. Eta Ane Sazamendi Dolosa. Zuria. Erneki botu, Mikel Pagola bost, Zuriak beste bost. Ikusita gehiengo absolutua ez duela inoken lortu, alkate izendatu geratzen da, herritarren gehiengo botuak lortu dituen alderdiaren zerrendaburu, hau da, Mikel Pagola Tolosa, eta beraz orain alkate bezala karguaren inguruan, ezin egin, egiten hangaratu duzu. Ordenamendu publikoa errespetatuko duzu da. Bai, izan baten dut. Mikel, alkate izendatu geratzen da.